Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri, ikastolez ariko gara gaur berbagai saioan, ikastolen sorreraz, ibilbideaz, izaeraz, eta platoan hartuko ditugu horretan guztian sinisten duen eta hori guztia erdigunean jartzeko lanean dabilen ikastola lagunak taldeko bikide. Imanol Igeregi eta Txaro Iraeta. Gipuzkoako ikastolen elkarteko zuzendaria eta ikastolen kooperatiba Europarreko zuzendari orokorra izandakoa bai Igeregi. Hezkuntza eta ikastolen munduan ibilbide luzea osatutakoa. Eta Iraeta berriz, Arizmendi ikastolako lehen zuzendaria izandakoa, Arrasateko, Aretxabaletako eta Eskoriatzako ikastolen baturatik sortutako proiektuaren buru izan zen. Ardura horietatik erretiro hartuta, ikastola lagunak taldeko kideak dira biak egun. Imanol Igeregi eta Txaro Iraeta, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Ikastola lagunak taldea, zer da? Bueno, guk brometan esaten dugu dinosaurioen taldea da. Brometan, baina, bueno, pixka bat da, kalifikazio bat jarrizkero oi hitza izaten da. Hor bildu egin gara, juntakide oiak, ikastoletan eta ardurak izan ditugu profesionalok, irakasle oiak, ikasle oiak, pixka bat ikastoletatik ibilitakook, pixka bat gure burua antolatu, ikastola eta ikastola ereduak suposatzen duenari jarraipena emateko. Zuek adibidez, Imanol eta Txaro, hezkuntzako kargu garrantzitsuetatik etorri ostean, aktiboki parte hartzen duzu ekimenean zer bultzatuta? Adibidez, zuk Txaro? Bai, bueno, ni azkenetariko bat sartzen izango nintzen. Bueno, euren deia, euren gonbidapena jaso nuen. Eta Imanolek esan duen bezala, nik uste etor, elkartzen garela, bueno, ikastola oso gurea sentitu dugun pertsonak gara, gehiengo batean, eta nolabait ikastola izaten jarraitu nahi dugunak, ezta? Naiz eta hezkuntza komunitatetik kanpo, ez dagokigu momentu honetan, ja jubilatuta gaude, baina pentsatzen dugu ikastola hezkuntza komunitatea baino gehiago dela. Uste dut, ikastola bere ibilbidean ere, horrela adierazi da, herri mailan, herri ikuspegi oso zabala izan du, eta nik uste dut ikastola lagunekin gauzatzen dela komunitate irekiaren kontzeptua. Ikastola komunitate ireki bat da. Eta guri dagokigu gizarte eragile moduan, gizartean, ikastolen alde egitea. Nolabait bere izaera nolabait indartuz, bere presentzia areagotuz, ezagutzera emanez, zer dan ikastola. Ikastoletaz esaten dien gauza asko zuzentzen, osatzen, ezestatzen. Uste dugu lan handia dagoela eta oso era desberdinekoa. Hori da, ez da, konta iguzue, zein helbururekin jaio da? 2020an, gutxi gora bera, lehen taldetxoa osatzen da, 2019aren bukaeran. Bueno, pandemia etorri eta pandemiak ere hankasgora utzi zuen hasiera batan emandako urratzen antolamendua. Eta zuzeu hasieratik, Imanol? Zuzeu hasieratik bertan. Ordune, momentu hortatik aurrera, gure berriz ekin genion gaiari, eta 2021an ere lehen urratz esanguratsuak seginen emoten. Ordune hor, batez ere, bizpahiru ideia nagusi, lehen komentatu dut, oi gara. Bueno, oi izate horrek ematen digu, hainbat esperientzia bizi izatea ikastolen ibilbidean zehar. Guk biok
uste dut profesionalki ia bizitza oso eman dugula ikastoletan. Ordune, gu gara ez lehen labekadakuak, baina ondoren bigarrenekua edo gutxi gora bera. Ordune, pixka bat, bide horretan pentsatzen genuen, izandako esperientzia ezin da galdu, lehenengoa. Euskal Herria litzake berdina izango ikastolik gabe. Orduan, hortik abiatuta, esaten dugu, ezagutza pilatu bat badago, esperientzi pilatu bat badago, zeregina gaurko egoeran ere egon badago, gu ez gara protagonistak izango, gu bigarren maila bateko lana egin behar dugu, baina laguntzen jarraitu aldugu. Hori zen hasiera bateko reflexioa. Bigarrena da ikastola eredua edo ikastola ereduaren transmisioan lagundu behar dugu. Bideia horiek dira. Alde batetik pilatutako esperientzia eta ezagutza apurra geurea gutxi asko bildu alde batetik, eta gero lanaren gainean eta gaur egun eta dauden ikastolei eta ikastolekidei laguntzeko urratsak egin beti jakinda gure tokia bigarren hilera batean edo hirugarren hilera batean dagoela. Gu ez gara momentu honetako protagonistak, maila horretan. Esan duzu, Euskal Herria ez litzatekeela bera izango ikastola barik, ze ekarpen egin die ikastolak Euskal Herriari, Euskal Gizarteari? Nik uste dut ikastolaren ideia hiru oinarritan, batez ere hiru oinarri nagusi ditula. Alde batetik, gure euskalduntasunaren eta euskararen errekuperazioan egindako lana alde batetik eta edapenean. Horri, lehenengo urratsak edo lehenengo ideia nagusia Euskal Herri osoan. Hori da beste ezaugarri bat, segurazko ikastoletan bakarrik dagoena. Bigarrena da gure gestioa eta gure antolaketa egiteko modua. Autoeraketa kooperatiboa izan da. Herritik herrira hitz egiten dugunean, herritarrek zuzenean egindako ekarpena izan da. Batzutan, garai batean eta resistentzi garaian administrazioaren aurka, garaiko administrazioaren aurka, gaur egun elkarlanean neurri batean, baina ikuspegi kritiko batetik beti, gaur egun hezkuntza sistemak dituen erronketan eta parte hartuz. Eta hirugarren ezaugarri bat halabeharrez gainera nolabait kontuan hartu behar izan duguna, izan da berritzaileak izan behar izan garela. Naita nahi ez. Libururik ez zegoenean, euskeraz egiteko aukerarik ez zegoenean, lehenengo urratsak eman behar izan zirenean, eta gaur egun ere, eta geroago hitz egin aldugu zenolako ekarpena egin aldugun gaur egun, nik uste dut ikastolok zeregina daukagula. Eta beste ezaugarri bat ere hor dagona hiru oinarri horien inguruan izan da aniztasuna. Batzuetan eta pentsatzen da ikastolok, ikastoletan eta dagoela modu jakin eta bakar bat gauzak egiteko, eta aniztasuna da beste ezaugarri bat. Herritik edo herri sektore desberdinek parte hartu izan badute ikastolaren sorreran eta garapenean, azkenean ikuspegi ezberdinak egon dira, eta hori gabe imposiblea ezinezkoa litzake jaiotza alde batetik eta iraupena bestetik. Eta aniztasuna aipatu duzunez gero, Txaro, zu izan zinen, Arizmendi ikastolako lehen zuzendaria. 2003 urtean, Lehintz Baiarako hainbat zentro, kultura ezberdinak ere bai, batzeko urratsa eman zen, ezta, proiektu bakar batean, zer izan zen zailtasunik handiena?
Bueno, nik uste dut urrats oso garrantzitsua izan zela. Lau ikastola geunden, Bailaran, orduan, San Francisco Xavier, Arrasaten, San Biator, ere ikastola bihurtuta zegoen, Arrasaten, ume zaintza, ume txikiak hartzen zituena, eta Almen, Bailara osoko ikasleak hasieratik hartzen zituena, ezta. Eta gu ezibiden elkartzen gintuen orduan zuzendaria Felix Ormaetxea zen, eta hausnarketa maiz izaten genuen hausnarketa izaten zen gure arteko kompetentzia. Danok ikastola ginen, danok kooperatiba integrala ginen, bidezkoa zen gure arteko kompetentzia hori Bailara osoa bizi egiten zuena. Danok ikasleak behar genitun, eta matrikulazio garaia heltzen zanean ezan polita, ematen genuen irudia. Eta, animatzen hasi gintuzten, eta ezan erresa izan, pasatu genitun urte pare bat edo 3, buelta asko ematen, oso kultura desberdinekoak ziren, zuk esaten ginen, zuk esan duzun bezala. Azkenean, San Francisco Xavier betidanik ikastola moduan jaiota zegoen. San Biator zentro pribatu bat zen, ikastola kooperatiba bihurtutakoa, baina, kultura eta bere balioak eta bere gauza honak zituen, baina beste kultura batekoa. Eta Almen, naiz eta ikastola izan ere bai, baina, kooperatiba moduan jaiota zegoen eta kultura kooperatiboa erroatuagoa zegoen. Orduan, era berean ulertuz bat eginik nolabait bakoitza bere ekarpena egin zezakela, kapazak izan ginen pausoa ematera 1989an erabaki izan berez bat egitea. Hartu genitun 2 edo 3 urte, lehenengo kooperatiba, bigarren mailako kooperatiba bat egin genuen, pixkat antolatzeko eta prestatzeko eman behar genuen pausua. Eta 2003an, desagertarazi genitun oinarrizko kooperatiba, eta Arizmendi bigarren mailako kooperatiba bakarra osatu genuen. Eta, niri tokatu zitzaidan, bere zuzendaritza aurrera ematea, eta jubilatu artean egon nintzen. Horixe izan zen zuen hasiera elkarrekin. Sarri hitz egiten da Euskararen transmisioaz, baina Imanol, zuk ikastolaren zutabeak aipatzerakoan euskalduntasun ere aipatu duzu. Hain justu ere horren transmisioak ere kezkatzen zaituzte. Euskalduntasuna nola ulertuta? Era ireki batean beti. Batzutan kontradizio bat edo planteatzen da. Euskaldunak izatea eta nolabait herriko edo txokokeria nolabait. Nik uste dut demostratu dela historiko gehiago azken urteetan euskaldunok gai izan garela mundura joateko gure esperientzia beste batzuekin partekatzeko, beste batzuen esperientzia ere ekartzeko geurera, eta elkar elikatze hori egon badagoela. Baina beti oinarrituta gure izaeran. Hor dago arraigo, nolabait gaur egun eta komentatzen da, gaur formula moderno hauetan hitz egiten da kilometro zero. Horretaz, gu gara segurazko gure kulturarentzat kilometro zerokoak. Baina kilometro zeroko horiek ez dute 0 kilometro egin nahi. Beraien ibilbidean. Kilometro asko egin nahi dute. Egin ditugu batzuk. Egin behar dira beste batzuk. Orduan, dena ez dugu egin ondo. Inork ez du asmatzen egiten duen guztian. Guk ere ibili gara hankasartzeetatik
ikasi eta eskarmentua da, esperientzi baino gehiago daukagunak eginaren gainean ikasi dugu, eta horrek suposatzen du, behin baino gehiagotan gauzak ondo ez egitea. Bai, esan. Ez dakit, nik uste dut oso puntu garrantzitsua dela. Askotan esaten darako, gaur danak berdina, danak euskeraz irakasten dozu ez da. Gauza bat da euskeraz irakastea, eta beste gauza bat da euskaldun ikasle euskaldunak Estea, ez da. Ez dauka zer ikusirik gauza bata bestearekin. Inglesa asko hitz egiten dute, ingles hiztunak dira, baina horregatik ez dira inglesak. Euskararekin antzeko bat ere gertatzen da. Eta ni hortan nahiko nuke esan, ikastola egiten dena da, herri baten kontzientzia, izaera baten kontzientzia nolabait bizipenen bitartez transmititu umeei. Ni ikastola umea izan nintzen Donostiko Aldezarreko ikastola etxe batean, ez da? Eta ni beti esaten dut, Andereñoarek bere etxean erakutsi zidala euskera maitatzen eta euskal jaiak, euskal ohiturak maitatzen, ez da? Eta nik uste dut hori dela ikastola batek egin behar duena. Ez adoktrinatu, eskola ez da adoktrinamentu leku bat, baina bai da bizipinen bitartez transmititzen duena zergaren, zergatik garen, zergatik bizi gara hemen, adinaren arabera, zein izan den gure historia, herri moduan nun kokatuta gauden, gure bitxitasun handia da, ikastola da eskola nazional bakarra, 7 lurraldetan gaude. Zu umei, esplikatzen diezunean eta elkartrukeak egiten ditugunean, Maulera joan da, ikastolara, edo Nafarroko beste ikastola batera, edo Bizkai, zuk esplikatzen diezu, danok Euskal Herriko ikastolak gara danak, ez da? Eta zu bizipen horren bitartez, komunikatzen diezu, Euskal Herrian 7 lurralde daudela. Eta danok euskera hitz egiten degula. Eta danok sentitzen garela herri berdinekoak, euskalduna garela. Ez da? Bizipenak. Eta adina goruntza doian neurrian, bizipen horiek jakintza bihurtzen dira, informazioa ere ematen diezulako, arloen bitartez ikaslei. Orduan, nik uste dut ez daukala zerikusirik euskeraz irakastea edo euskalduntasunean gure aurrak estea. Eta ziur asko ikastolak sortu zituztenak horregatik sortu zituzten, ezta? Faltan botako zituztelako zeuden eskoletan euren aurrak euskeraz ezituko zituzten eskolak, ezta? Baina iruditzen zaizue gaur egun gazte askok geroz lotura ahulagoa dutela euskal identitatearekin? Eta hala irudituz gero, nola iruditzen zaizue horri aurre egin dakiokeela? Horretatik egin dezakete ikastolek 21. mende honetan euren ekarpen adibidez? Gertatzen dena da, euskal identitatea aldatu indela. Beste, edo badoa aldatzen. Orduan, kultura denon artean egiten dugu. Kultura ez da behin eman eta nolabait ere bizitza osorako mai gainean dagoen zerbait. Denon artean egiten dugu. Elkartrukean, esperientzi eta bizipen ezberdinak elkarrekin landuta. Orduan, hori beti dinamiko izango da. Euskal identitateak badauka
aingura bat potentea, importantena, eta euskara bera da. Horrek definitzen gaitu batez ere euskaldun, eta horren inguruan, bizipen horien inguruan historikoki sortu diren tradizio batzuk edo, baina horiek ere aldatuz joango dira, gerora begira. Gu, segurazko, gure garaiko testigantza, lekukotza mahai gainean jartzeko aproposak gara, baina segurazko gerora begira beste batzuek egin beharko dute ibilbide luze bat eta egunean jarri. Garai batean inpensablea zen, adibidez, gaur egun gertatzen dena, pertsona bat Euskal Herrian sortua, astean zehar lan egiten duela ez dakin nun, demagun adibidez Bruselan edo beste nun baitan, eta asteburua etxera, datorrenean, etxera datorrela. Baina euskalduntasuna ere transmititu alda eta berregin alda era horretara. Eta mundu ireki batean ezin dugu ulertu euskalduntasuna toten baten moduan. Totenak badaude eta ezinbestekoak dira, anklajeak beti izaten dira oso importanteak, baina ez gure hankak lurperatuta usteko eta mugidu ezinik usteko. Beste era batera ulertu behar dugu. Eta horre, ikastoletan zere ikuspegi anitz egon daiteke maila honetan. Nik esango nuke, euskalduntasuna ulertzeko bakoitza bere modu propioa izango du, ez da. Baina, egia da, nik uste kontzientzia hartzea dela importanteena. Eta zu lehen komentatu duzu autokritika egitearen beharra batzutan, ez da. Nik uste dut, ikastolok gure autokritika, ni behintzat, berea egiten dut, ez da, ikastolako zuzendaria izanaz, eta egia da, guk ziur asko transmititu ditugu gauza, bizipenen bitartez gauza asko, baina nik uste dut ez geneukala ohiturarik gure izaera hausnargai jartzea dena. Txikeekin hori ezin dozu egin, baina behin adin batera iritsita ikasleekin gu ikastola kooperatiba integrala ginen. Eta ikastola zer dan, kooperatiba integrala zer dan, ez da? Ez genuen jarri, 14, 15, 16, 17 urteko neska mutiloen taldeetan hausnargai. Eta jende asko atera da ikastoletatik gure izaeran hausnartu gari. Eta hori igertzen da gaur eguneko gizartean. Nik uste dagoela jende asko ikastolatik pasatutakoa, batzuk gogorapen oso onak izango dituzte, beste batzuk ezein onak, baina ezagutzen ez dutenak, agian bereizten ez dituztenak, eta ikastolaren bereizitasuna zein da? Zertan, ez da? Zertan euskalduntasun hori nola eta zer eta zertara eta ez dakizte erantzuten. Eta nik uste horretarako zuk agorai ikastola lagunekin ikusi dut, nik taldean gero komentatuko dugu, baina integratu ditut ikasle hori desente gazteak, eta gogoz ezagutzen egon dira eta kontzientzia hartzen ezagutzen zertarako sortu zian, nola sortu zian, zein zen helburua, zein dan gaur eguneko egoera, momentu honetan ezagutu dute eta deskubritu dute ezagutzen ez zuten egoera bat. Eta nahi dute hori komunikatu, esaten dutelako, jende gehienak kontzientzia hori ez duela hartu. Ez lehengo zergatiarena eta ez gaur egunekoa ere. Eta ez etorkizunekoa. Ez dugu pentsatu behar ikastola iraganarekin lotzen dan zerbait bakarri dela. Ikastola oraina daukate, oso garrantzitsua, eta etorkizun izugarria.
Aritz Garmendiak eta esaten du, ez da? Euskal Herria biziraun nahi badu ikastolak beharrezkoak ditu. Eta guztiz bat nator horrekin. Saioaren azken minutuetan sartu gara eta babira beste gai pare bat ere aipatu nahiko nituzkenak, batetik selektibitateko azterketetan euskararekin gertatutakoa. Ikastolen mugimendutik azpimarratu da euskara maila baxua ez dela ikasleen errua, ikasleak behar bezala euskalduntzen ez dituen hezkuntza sistema batena baizik. Nolakoa beharko luke izan sistema horrek ikasleen euskalduntzea bermatzeko? Nik uste dut, eztabaida horretan erantzun bakarra ez dela egongo. Baldin balego, segurazko gaia soluzionatuta legoke. Baina gaur egun beti esaten da euskara ezagutza nahikoa dela, baina erabilpena eskasa. Gaur egun, Iñaki Jurrebaso batek adibidez, segurazko gai honetaz gehien ikertu duen pentsalaria gure artean, planteatzen duena da, agian euskara gaitasuna, edo ez garela, edo ez ditugula produzidu, komatzuen artean beti, hiztun kompetente nahikorik. Eta kompetentzi arazo bat dagoela, kompetentzi linguistikoaren arazoa dagoela orain arte egindako lanean. Guk ikastola bezala esaten dugu, murgiltze eredua bere garaian eta martxan jarri genuen. Baina murgiltzea ez da ume bat uretan ustea irakatsi behar zaio igeri egiten. Eta hor, segurazko, metodoak eguneratu beharko dira. Murgiltze eredu bera eguneratu beharko dugu. Batez ere gaur egun ikusten dugunean gainera zenolako bere garaian eta 70ko hamarkadan, 70ko hamarkadan gertatu zen bezala, kanpotik etorritako pertsonen kopurua oso handia denean. Hoiekin ere eraiki beharko dugu biharetziko Euskal Herria. Orduan, hor badago gai bat, baina selektibitatea joan da, hor nire ustez dago gauza garbi bat eta adierazten dana. Eta frogatu egiten dana. Eta notei begira, garbi dago eredu jakin batzetatik datorren jendeak, edo datorren ikaslegoak, ezagutza maila mugatuagoa, apalagoa duela, orduan hori garbi dago, denoko hobetu behar dugu, baina batzuek segurazko gehiago. Eta hor, pixkat azterketa eredua aldatu den neurrian, gabezi horiek ageriagoan gelditu dira. Bata da hori, beste galdera bat ideologikoki, kontxo, gaur egun badakigu euskaran bakarrik ez direla gertatu direnak, beste arlo batzuetan, segurazko emaitza apalagoak daudela, baina euskaran zentratu da arazoa. Euskaran zentratu da, eta horrek esan nahi du, batzuek eta batez ere komunikabide jakin batzuek badaukatela garbi iparra jarrita euskararen kontrako posizionamendu baten. Hori ere hor garbi gelditzen da. Eta gero beste bat, niri eta zei gustatzen termino hauetan hitz egitea, baina esan behar da kritiko ere azaldu behar dugu, instituzioen erantzuna hasiera batean batez ere nahiko komatzen artean negargarria izan zala. Egindako sistema bat ezarrita baldin badago unibertsitatean ikasleak hartzeko eta eztabaidagarria da ia selektibitate metodorik hoberena, hori egiteko. Horrez ez gara sartzen, baina ikusi behar da ia sistema horrek berma nahiko ematen duen egin behar duten mugimenduak edo errebizioak edo mugimendu guztiak egiteko. Eta hor aldiz,
hasiera batan gutxienez irakasle batzuk gelditu dira al pie de los caballos esaten dana. Eta hor babes nahikoa ez dute izan. Eta gu garbi daukagu gauza bat, parte aktiboagoa jokatu nahi genukela selektibidadearen antolamenduan. Guk adibidez, ez daukagu, gure zeregina zerokoa da. Funtzionarien eskuetan dago dena. Ez dute inoiz ulertu zergatik hezkuntza sisteman gauden beste batzuek zergatik ezin dugun parte hartu honetan. Baina, bueno, holan dago, orain ez gara sartuko hori, ez da eztabaida gaia. Ez daukagu ia denborari gainera, eta Txaro galdetu nahi nizun, izan ere ikastola lagunak taldea, 2000 urtetik badabil ez da, lanean, harrez gero eta urtez urte ikastola ezberdinetan taldeak sortzen joan dira, horixe da esate baterako Lehentz Baiarako ikastola lagunak taldearen kasua, Oñatin ere badago, Txantxiku ikastolan sortua, zeintzu izango dira epe motz ertainerako epeak, labur? Bai, bueno, nik esaten dut guk egia da lehenengo urtea jogu, nagusiki hausnarketari eta gogoetari eman diogu urtea, eta gaur bertan elkartzen gara Baiara osokoak, lehenengo urrengo ikasturterako irizpideak ezartzen joateko, ezta. Eta nahi ziur nago gure egin beharreko nagusienetariko bat izango dela transmisioa. Eta batez ere, eta ez nuke nahi jarrezketa honetatik ateratzea, hau esan barik, transmisioa jakinarazteko gure Baiarari ikastola eskola herrikoia, eskola hainbeste aldarrikatzen den eskola publikoaren ezaugarri guztiak betetzen dituela. Naiz eta ez izan bai Espainian, bai Frantzian, gure erkidegoan dagoen eskola publiko eredua. Indarrean dagoena da estatuarena, dana, jabea estatua da. Ikastola herriarena da. Ikastolaren jabea herria da. Hezkuntza komunitatea, normalian kooperatiben bitartez, da ikastoletako titularra, eta da ikastolan erabaki guztiak hartzen dituena. Hezkuntza proiektu mailan eta alor guztietan. Irabazi gabeko, asmori gabeko entidadea dira, onuradun sozialekoak, badago zerbait, herriak sortutakoak eta herriari zerbitzeko, Euskal Herritik Euskal Herrira. Badago publikoagoa den zerbait, beste gauza bada, beste publiko eredu bada, eta ziur Europako hainbat herrialdetan, Noruegan, Irlandan, Finlandian, ikastolak publikoaren aitorpena eukiko luke. Hemen ez, estatua izan beharko luke. Eta gu gau nahi dugu, zuk esan didazu, zen nahi dozu egin, hau ezagutzera eman nahi dugu. Ikastola ez dala pribatua, esaten den moduan, edo esaten dutenak batzuk, ez dala elitista. Ez ditugula kuotak kobratzen nahi degulako diru gehiago, baizik eta estatuak ez izaterakoan bera jabea, ez digulako ehuneko finanziazioa ematen, eta orduan behartuta gaude, kuota batzuk kobratzera. Ez da gure erabakia, guk herrikoak gara, eta herrirako, Euskal Herritik, Euskal Herrirako. Esan da geratu da, hori ere Txaro. Hau nahi dugu nagusiki komunikatu jendeari. Eskertzen dizuet bisita, bikote, baina agortu zaigu denbora gainditu ere egin dugu, beraz hementxe utziko dugu gaurko elkarrizketa. Beste egun baten publikotasun sozialaz hitz egin nahiko genuke. Eta hori da gure eredua. Hori da, bai. Bueno, hau azpimarratu nahi izan dut, amurru eta kalte handia egiten digun, basalaketa dalako, ez da pribatuak. Ikastolak ez dira pribatu.
Bira, jasota geratu da hori ere, Bai. eta aurrerago, zuek diozuen moduan, eztabaida hori gurean ere zabaltzeko aukerarik izatetungun. Kolaboratzeko eta erronka honetan eta Parte hartzeko parte gertu. hartzeko Aber, prest. benetan. Eskertuta dago Imanol Igeregi eta Txaro Iraeta, hurrengo batera arte. Ondo, eskerrik asko. Eskerrak zuei.